Itxasua eta gustatzen zait asko bai, playa. Gustatzen zait txiki izan nintzanean asko ordu asko pasatu ditugu bait ere eta uretan ibiltzea bete gustatzen zait asko. Bai. Ta gero ba hori irakurtzea eta hitz egiten nuen asko, hori oin egiten den, baina hitz egiten asko esaten zait, asko hitz egiten nuen esaten zait eta gustatzen zait beti helduen elkarrezketak eta entzutea eta holako gauzak bai. Pianoa jotzen nuen omen nintzanean, klaro. Hizkuntza gustatzen zaitezkidan baita ere asko, hizkuntzak ikastea orain nire lanbidean parte den gauza bat. Ibarren ospatzen da San Juan Bosco urtarrian, oin urtarrian bukaren. Eta orduan egiten genuen institutuan, ni batxilergoan nuen elgarko institutuan, eta egiten genuen horrelako egun bateko ospakizun bat. Eta tortilla lehiaketa zakiz, eta horre bai bat zegoen testu eta marrazketa lehiaketa bat. Eta bango horatzen ez, pues, lagun batekin ingen lanekin dituan bertxo batzuk edo zerbait, eta berak marrazki bat, eta horri esker irabazen genuen atal hori. Orduan, zentzu hortan, ba, ondo zegoaz, ezuk egin dezun zure gaitasun bati esker, ba, kirolari trebeaz nintzen, da pos, horri esker ba, irabazten du zure. Eta ban, olako hori itzapenak dazkat idazketari lotuak, baina ez asko. Bai, hori da nire nik dominatzen dutela sentitzen duten kodea, ez? Osa, musika adibidez askoz disfrutatzen dut, gehiago eta gehiago gozamen iturri bat, baina ez ditartzen hain gauza transmititzeko edo ez erabiltzen hori. Eta gauza transmititzeko gehien erabiltzen dutena da hizkuntza edo, bai, hizkuntza. Irudutzen ertzako egokia zala ikasketa bezala. Nik ez neukan oso enakan bokazio arragirik, egiz esan da. Nire izpa adibidez medikua da eta oso garbi zeukan ni gaina ni oso txikian nintzanetik nire izpa hortara bideratuta egon zen eta orduan nik adibidez ba, berakin konparatuta edo ez neukan horrelako bokazio horik eta bueno, pues itzulpen gintza irutuzean erabaki praktiko bat polite iruditzen zitzaidan inuan lan bat kanpoko hizkuntzak ikasten alemana eta inglesa batez ere. Baina gero nire lan ibilbidean gehien indetena izan da euskera hobetu. Osa euskera findu eta euskera liburuz gehiago ikasi eta nire osa, nik iztegiak begiratzen dut ingelesezko iztegi bat, baina euskaltzaindiaren iztegia pila bat begiratzen dut. Karrera eta gero geratu nintzen pixka bat ola, nora, bueno, nora ezean langabezien master bat hasi nuen, baina ez nuen oso pozik ez egize, eta ban utzi nuen. Eta egin nuen tailer bat, idazketa tailer bat Uxue Alberdikin Getaian, eta hori eta gero, ba, hori datzen nuen pixka bat, eta hori eta gero, ba, zerbait idazten hasi nintzen, eta erraiak izango zana bihurtu zen gero, oza, aurkeztu nuen nagartza bekara eta hori. Eta hori izan zen, realmente lehenko aldia, hola, pam idazten jarri nintzen. Orduan, ez dakatu iturarik idazteko, ez nuan inoiz euki, inoiz pentsatu idazle izango naiz. Irakurtzean beti izan da, utzi ez duten gauza bat. Niretzako kanpoko iritziak eta kanpoko hori izan da gauza zaienetako bat kudeatzen. Orduan, nik uste dut jendearen iritziei taz paso egiteko gaitasuna handiago dakan jendeak beti hobeto eramango ditu ala holako gauzak. Arazo nagusia nik uste dut literaturakin eta zergatik emantena moreta da, parte baten pertsonaia bat bilagatzen zerala. Eta orduan jendeak zuri buruzko iritzia dauzka. Eta nik ez nintxuan jakin nahi jendean eruzitxuan iritziak, ze asko gustatzen zitzaidan iritzi horiek neri ez eragitea. Eta ni jarraitzea egin behar nuen dena dalako egiten iritzi horiek aintzat hartu gabe. Eta horregatik sare sozialak eta utzi nituen, bera iritzi zait amesgaizto bat. Orain, Twitterrez balitzen patriarkala egongo nintzela agian, igual bai. Feminismoa niretzako, nire bizitzako ideologian nagusia esango nuke eta gauza importanteena eta gauza importanteenatako bat eta nire bizitza nola bizitzen deten argi asko ematen dian gauza bat. Nire borroka ez dena da emakume idazle bezala borrokatzea emakume idazleen eskubideen alde. Ni pixka bat tren hortatik jaitsi egin naiz. Ja pertsonaia publiko bezala ez dut nire burua identifikatzen pertsonaia publiko bezala eta ondorioz iritzia ematea gauzei buruz edo ez dut hor egon nahi.